Mila guai, aurten. Eta badiak bien artin hiu ardiz gainetik hiun eta berroita hamar bat ardi bien artin. Gaizduke bortin gestia zen eta gure kostumatuik habo eskazaitzea pin. Eta ardik ez dute habo kostumatuik eskaz jetxik izatea. Hordin, pentsatu diage behar genira nolabait aizatu heben kolana. Eta hordin projet horiak diage mekanikan zarteko. Gesten jaren beregen eta konhoge jardi. Oen bat eta kart, oen bat eta erdi dependitzen diken. Na eskaz behar gunai, behar nike bi on eta erdi jeitxin igan, min lau bostu on gesten bat egin. Nena, bai, denboi ebazten diago eta bai kantitatez, bai kalitatez. Oan espantxan diago, bai diago, untxalaz, juntan hoita hamar, ehuneko juntan hoita hamar, keiten diago eta kuntsei general eta kuntsei regionaletik. Leheneko mudan, kampuna tutia gesten, etzia pervik, lohin hasik etutia, etzia hau egozan beste ez ne gesten balima, etzia hau egozan beste arrez.